Bizkaiko Foru Aldundiagaz, Bizkaiko hondartzetako alkateak bilera bat eduki dugu eta bertan hainbat dokumento jarri dire mahai gainean. Orden lotu gara datorren aste arterako dokumento horrek aztertuta, apur bat udal bakoitzak ikusten dituen kezkak edo mahai gainean jartzea eta gure preokupazio handizena denboraldi barri honetan aforoak neurtzearen kontua izango da, badakigulako oso zaila izango dela aforo horren neurtzea, beraz. Hurrengo egunetan eta hurrengo asteetan udal bakoitzari tokatzen zaigu gure herritarrakaz edo gure eragile desberdinekaz adostasun batera heltzea eta hondartza denboraldi bat segurtasunez zabaltzea eta hondartza ereduaren inguruko hausnarketa bat martxan jartzea.